azaroaren 30ean ostiral honetan iluntzeko 7:04 Gernika Lumon Elai aretoan kaspa hutza, pura kaspa ikusentzunezko jaialdiaren 22. saioa izango da. Aurtengo karteleko protagonista Mazinger Z hiltzailea da eta bertan ikusgarri izango diren laburmetraiak hauexek. Mi nombre es Koji, Justicia Justiciera 4, Nada S.A., RIP, Photospain, Never Films, Aspel 2018, La Buena, Paseos Darwinistas, She's Waiting in the Lake, Al final explota un globo, eta gure lankide Inigo Atxaren Futuro laburmetraia. Gainera, sorpresak, opariak eta kakalardo jaurtiketa izango dira.